Hasi da buruzagi subiranisten kontrako epaiketa hemen auzitegi gorenean, 10ak eta 20 inguruan hasi da. Gaur aurretiazko galdera deitutakoekin ekin diote epaiketari eta oraindik ez dago argi noiz hasiko diren akusatuak deklaratzen. Off the record adierazitakoaren arabera, RS-eko iturriek eta adierazitakoaren arabera, Oriol Junqueras izango da aurrenekoa deklaratzen, baina oraindik ez dute zehaztu noiz izango den hori, gaur arratsaldean izango den, bihar edo ostegunean. Bestela, hemen kazetari zinguratuta gaude, sekulako ikusmina piztu du epaiketak, sartzeko kazetariok ilara luze egin behar izan dugu, azkeneko kazetariak 10ak eta 20 inguruan sartu dira eta pentsa, ateak ireki dituzte barrura sartu ahal izateko goizeko 8etan, sartu gara, atera gara, eta gero hemen kontrol asko daude ezarrita, gorenaren inguruan, kale bazter bakoitzean, poliziak ezarritako kontrolak, eta horrek gure lanak asko zaildu ditu, une oro kontrolak igarotzen joan behar izan dugu, eta zailtasuna jarri dizkigute, ia ezin izan dugu berriro barrura sartu, akreditazioa barruan utzi beharra dagoelako, eta beraz kanpoan lan egiteko zailtasunak eduki ditugu, une oro, azkenean lortu dugu, modu batera edo bestera. Eta bestela, ANF-ek eta Omniumek antolatuta, hor, hemendikan pare bat kaletara egin dute elkarretaratze bat, 100 pertsona bilduko zituen elkarretaratzea, ara joan dira agintari subiranistak, haiekin bildu dira, babesa adierazi diete, Madrilgo elkarte batzuek ere babesa adierazi diete, eta handikan pare bat kalera, eskuin muturreko espainolistak bildu dira, hain justu beraien paretik pasatu dira ANC eta Omniumek antolatutako mobilizazioan parte hartu dutenak, iraindu egin dituzte, esan dute Puigdemontek kartzelan egon behar daukala, Rufiain iraindu dute, denetarik ez ziren gehiegi, 30 izango ziren, baina sortu da nolabaiteko tentsioa, baina beno, ez da gehiagora joan. Eta ez dela hemen jendea zain, agintariek ere zailtasunak eduki dituzte, hor bazter baten ikusi dugu Pere Aragonez Generalitateko presidente ordea, poliziekin eta hitz egiten barrura sartu alizateko, ez barrura gorenera, baizik eta ingurune honetara, gauza bera gertatu zaie EH Bilduko Maialen Iriarteri, Jon Iñarrituri eta Marian Beitia Larrangoitiari, gure ondoan zeuden hori gertatu zaienean, eta bestela ez da gehiegizko tensiorik egon, ona iritsi dira hogar sozialeko, hau da, eskuin muturreko kide batzuk, ez dakigu kontrol hori nola gainditu duten, pankarta bat zabaldu dute, baina poliziak segituan etendu protesta hori, eta orain 11ak inguru dira, eta ordubietan bukatuko da goizeko saioa, eta arratsaldean 4-6etara bigarrena egingo dute.